eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur martxoak 14 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Lierni Apaolaza izango dugu Asmoz Fundaziotik datorrena. Fundazio honek gazteei zuzendutako 2 proiektu aurrera atera dituzte. Alde batetik Eus Podcast Play eta beste alde batetik Kirol eta Jolas. 2 proiektu hauek haien artean ezberdinak izan arren, amankomuneko helburu bat partekatzen dute, euskara sustatzea. Baina honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1482an, Isabel lehenengoa Gaztelakoak menpeko 150.000 judu kristautzeko edo erbesteratzeko agindua eman zuen. Urte batzuk geroago, 1980an, Martin Zabaleta mendizalea Everest mendira igo zen lehen euskalduna bihurtu zen. Egun berean, baina 2000. Urtean, euskal ordezkariei zegozkien 21 eserlekuak ebatzi zituzten demoek Paueko kontseilu nagusitik. Eta bukatzeko 2008an Eusko Gudarosteko buruzagi Kandido Sasetaren gorpua aurkitu zuten Asturiasen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Foru Gobernuak nekazaritza politika bateratua sinplifikatzeko eta malgutzeko duen jarreraren berri eman du, eta nekazaritza sektorea modernizatzeko planak azaldu dizkio Nafarroko Gobernuak Planaz ministroari. Turismoak kontroli gabeko ostatuen aurkako kanpaina berritu du. Nafarroko Gobernuak 1,6 milioi euro bideratu ditu 2024an laneratzeko zailtasunak dituzten personen kontratazioa sustatzera. Nafarroak eta Yamaguchik harreman instituzionalak estutu dituzte senidetzaren 20. urte hurrenean. Apirilaren 8 arte aurkezten halko dira jatorrizko lanak 2024ko Iruñeko San Ferminetako kartel lehiaketara. Erdiz bizirik plataformak elkartaratze jendetsua egin zuen asteazkenean Iruritako plazan. Hortziralean ailegatuko da korrika Baztanerat. Federico Moreno Torroba La Reglaren omenezko kontzertu emanen du larun batean Mendi Abesbatzak. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, Irulegiko eskuak ez dioskunaz izeneko hitzaldia egongo da Iruñeko hizkuntza eskolan. Irulegiko eskuak ez dioskunaz solasaldia Alberto Barandiaran kazetariaren eta Borja Aristimuño filologoaren eskutik. Hizkuntza eskola ofizialak Euskal Kultura Astearen baitan antolotutako saioa da. Arratsaldeko 7etan hizkuntza eskolan. Ostiralean, Urtz taldearen kontzertua egongo da Zentral Aretoan. 35 urteko ibilbide oparoan, estudioko 9 disko kaleratu ostean, esnatzean lan berria aurkeztuko du Urtz taldeak Iruñean. Iluntzeko 9etan Zentral Antzokian. Larunbatean, Gure lurraren xuxurlak Amama filma eskainiko du Txantreako liburutegian. Asier Altunaren Amama filma eskainiko dute Gure lurraren xuxurlak zinema zikloan. Txantreako liburutegian arratsaldeko 6etan izanen da hitzordua. Ohiturak, sustraitzea eta tradizioa jorratzen duten filmak pantailaratuko dituzte 4 zinemagileen lanen bitartez. Sarrera kopuru mugatua dago, beraz, gonbidapena hartu behar da liburutegian. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Aragonesek hauteskundeak aurreratu ditu Katalunian, bere aurrekontuei betoa jarri dietelako.
Komunen ezetzak maiatzaren 12an hautestontziekin duen hitzordura eraman du. Hauteskundeak aurreratzeak 2024ko kontuak aurkezteari uko egitera eta 2025koetan zentratzera bultzatu du Pedro Sánchez. Argazki nagusian, joaldunek Angel Berrueta eta Kontxi Santziz hernaniarraren erretratuak daramatzate. Donibaneko okinaren hilketa salatzeko elkarretaratze bat erreprimitu zuen karga polizial baten ondorioz hil zena. Titularrean, Berruetako familiak eta bizilagunek erreparazioa eskatu dute poliziaren biktima guztientzat. Donibanek M11tik 2 egunera hildako okina ekarri du gogora. 20 urte igaro ondoren ez dago onarpen ofizialik. Ezkerreko berrian San Ferminetako kontzertu handiak Gazteluko plazan izango dira. Eskuineko berrietan alde batetik Iruñak 200 euroko isunak jarri ditu traktorekadengatik. Beste alde batetik Ayusok bere mutillagunaren negozioengatik inguratuta biktimaren papera egiten du. Jarraian, irakasle bat inputatu dute bere kideak komunetan grabatzeagatik. Azkenik, korrikaren koordinatzailea den Ane Elordiren hitzetan, korrika Euskal Herri idealaren erakusgarri izango da. Diario de Navarraren titular nagusian, Katalunian hauteskundeak aurreratzeak are gehiago zaildu du Sánchezen legegintzaldia. Jaurlaritzak uko egin die aurrekontuei maiatzaren 12ko deialdiaren ondoren. Argazki nagusian, enparantza nola geratuko denaren birsorkuntza bat dugu. Lurperatutako lorategi batekin ezkerretara geratuko litzatekeen zimaren eraikinarekin eta eskuinaldean berriz Nafarroako Unibertsitatearen etorkizuneko bioma zentroa izango zuena. Titularrean, enparantza berri bat Iruñerako. Nafarroako Unibertsitatearen etorkizuneko bioma zentroaren eraikuntzak espazio berri bat sortuko du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Kristina Sota UPNeko idazkari nagusiaren zerrenda bakarraren izena. Beste alde batetik, linea elektriko batek Belateko obrak hastea eragotzi du. Azkenik, Nafarroako 10 emakumeetatik bati endometrosia diagnostikatzen zaio. Goiko berrietan, batetik, Zangotzako ikasleek Eliza Zaharra ezagutu dute. Bestetik, Europak adimen artifiziala arautzen du. Bukatzeko, Aspaze Kirol elkarteak inklusiozko 30 urte bete ditu. Gara egunkariaren titular nagusian, Aragoiesek hauteskundeak aurreratu ditu Katalunian. Aurrekontuak jaitsi ostean. Kataluniako parlamentuak beto jarri zien atzo Pere Aragonesen kontuei. Gutxiengoan. Ezohiko bilera baten ostean, Kataluniako mapa politikoa berregingo duten hauteskundeak maiatzaren 12ra aurreratu zituen presidenteak. Argazki nagusian, atzo erreginaren kopako partida bat jokatzen Erreala eta Atletico Madrilekoaren artean. Titularrean, Errealak distira egin du anoetan eta finalerako txartela lortu du. Erdiko berrietan, alde batetik, A21ko hauteskundeen harira, Anduezak denen aurka tiro egin du, baina edozein diruzorro onartuko luke. Beste alde batetik, senideek eta zerbitzu erabiltzaileek zaintza ituna egin dute Lakuako fartsaren aurka. Goiko berrian, dena prest Irunen, korrikaren hasiera ospatzeko. Beheko berrietan, bestetik, Donibanek Angel Berrueta omentzen du eta bere familiari sostengua eman dio bere okindegiaren aurrean. Bestetik, M. Farajaia eta I. Otxoaren hitzetan, tortura okerragorik dago aurrak gosez hiltzen uztea baino? Jarraian, Europako Parlamentuak argi berdea eman dio adimen artifiziala arautzen saiatuko den lehen legeari. Bukatzeko, gaur hasiko da 23. korrika Harro herri leloarekin. Berriaren titular nagusian, Katalunian hauteskundeetara deitu du Pere Aragonesek, maiatzaren 12rako. Erkek eta PSCek
Adostutako aurrekontuek ez dute beste babesik lortu. En Komu Podemek ere kontra bozkatu du eta parlamentuak atzera bota ditu. Kontrako botoa eman dutenei arduragabe jokatzea eta interes alderdikoiei begiratzea egotzi die Aragonesek. Argazki nagusian, Angel Berruetaren semeetako batek eta iloba batek dantzatu zuten haren omenezko aurreskua atzo Iruñeko Donibane auzoan. Titularrean Angel Berrueta gogoan, 20. urtemugan. Beheko argazkian, atzo Erreginaren kopako partida bat jokatzen Erreala eta Atletico Madrilekoaren artean. Titularrean, kopako finalerako sailkatu da Erreala, erakustaldia eman da. Honen ezkerreko berrian, larunbatean Arabako finala jokatuko duten 6 bertsolariak arintzeko irrikan daude. Eskuineko berrietan, alde batetik, Berriako kazetaria den Urtzi Urkizuren hitzetan, guk euskarazko telebista kate bat daukagu, eta garrantzitsua izateko bultzada bat behar du. Beste alde batetik, Ugaoko enbasesen 50 kaleratze egin nahi dituzte, eta deslokalizazioa dela salatu dute langileek. Bukatzeko, gaur hasiko da 23. korrika. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Carlos Jimenoren hitzetan, 03 zikloa da lehentasuna gobernuarentzat. Nafarroako parlamentuan izan da hezkuntza kontseilari Carlos Jimeno 2 urteko gelak zabalduko dituela iragarri ostean. Programa pilotua izanen da eta 3 ikastetxeetan zabalduko ditugu gela horiek. Azaldu du. Iruñeko Iturrama eta Doña Mayor eskoletan eta Arronizkoan irekiko dituzte 2 urteko gelak. Eskariari aurre egiteko modurik azkarrena da. Doakotasunaren eta unibertsalizazioaren bideari eusteko lehen pausoa, gaineratu du. Gobernuarentzat lehentasuna da 03 zikloa hezkuntza kontseilariaren esanetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, hezkuntza alorreko sindikatuek alde bakartasunez aritzea leporatu diote Jimenori. Nafarroako parlamentuaren aitzinean protesta egin dute hizkuntza alorreko sindikatuek. Kezkatuta daude 0 eta 3 arteko zikloak kaltetuko direlakoan 2 urteko gelen irekierarekin. Alde bakartasunez aritzea leporatu diote hezkuntza departamentuari ELA, LAB, Steilas, AFAPNA, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek. Bestetik, San Ferminak iragartzeko kartel lehiaketa abian da. Apirilaren 8ko eguerdiko 2 arte aurkeztu daitezke originalak eta argitaratu gabeak izan behar duten lanak. Adituen epaimahai batek 10 kartel aukeratuko ditu eta ondoren herri bozketan irabazlea hautatuko da. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro eguzkitsua eta epela egongo da orokorrean. Erdi mailako hodeiak eta goi hodei batzuk ikusiko ditugu, batez ere arratsaldean. Baina goizean zerua nahiko garbi egongo da. Horrez gain, arratsaldean baliteke hodei mardulagoak ikustea, batez ere hegoaldean eta ekialdean. Eta ez da baztertzen zaparradaren bat edo beste botatzea. Dena den, lekurik gehienetan ateri egongo da egun osoan. Haizeak hegoaldetik joko du goizean, arratsaldean baretu eta iparraldera egingo du kostaldean. Temperatura maksimoetan aldaketa gutxi. Ostiralean, ostegunean baino lainotuago eta temperatura pixka bat jaitsiko da. Hodeitza aldakorra izango da, tarteka eguzkitsu eta tarteka hodeitsu ikusiko dugu zerua. Goizaldean eta arratsaldean, hodeiak nagusituko dira eta baliteke zaparrada bakanen bat botatzea. Temperatura maksimoak gradu pare bat jaitsiko dira. Haizeak goizean hego-mendebaldetik joko du, gero mendebaldera egingo du eta arratsaldean kostaldean ipar-mendebaldera. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara oraingoan
Dierni Apaolazarekin gaude Asmoz Fundaziotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ondo, kaixo, hementxe prest hitz egiteko. Bueno, Asmoz Fundaziotik bi proiektu atera dituzue aurrera, ezta? Eus Podcast Play eta Kirol eta Jolas izenekoak. Eta, bueno, bi proiektu hauek ezberdinak diren arren, helburu bakarra edo helburu berdina daukate, ezta? Eta zein da helburu hau? Hori da, azken finean esan bezala proiektu hauek beraien artean oso diferentak dira. Podcast Playeren kasuan, bertan bideo podcastgintzaren eta podcastgintzaren inguruan aritu gara, eta kirol eta jolasen kasun bertan oinarri izan dugu kirola. Hala ere, esan bezala, nahiz eta ezberdinak izan euren artean, helburua izan dute euskararen erabilera sustatzea. Eta horretarako proiektu bakoitzak izan du bere materiala. Eta, bueno, nola sustatzen da hor modu orokorrean euskera proiektu bakoitzean edo? Podcast Playeren kasuan egindakoa izan da 10 podcast edo bideo podcast, eta horren oinarri izan dugu eduki digitalak euskara sortzen animatzea gazteak, eta horretarako egin ditugu bideo eta podcast horietan gidalerro praktiko eta teorikoak eman. Eta kirol eta jolasen kasuan, monitorei begira, kirol jolasetako monitorei begira, sortu duguna izan da, kirol jolas horiek euskaraz azaltzeko material praktikoa eta teorikoa sortu. Bideoak eta aldi berean gidak ere. Eta norbaitekin egon zarete elkarlanean bi proiektu hauek aurrera atera ahal izateko? Kirol eta jolasen kasuan aritu gara elkarlanean Atlon kooperatibarekin, azken finean hauek dira osasunean, kirolan eta halakoetan aditu, hortaz beraiekin kolaborazioan guk egin duguna izan da edukien ekoizpenean lagundu, hau da bideoak eta ontzen, eta era berean proiektuko webgunea ere guk antolatu dugu. Baina Podcast Playeren kasuan guk egin dugu dena, proiektua gure artean osatu da. Eta zergatik daude gaztei bideratuak? Podcast Playeren kasuan konturatu gara, azken urteotan hazkunde handia izan dela bideo podcasten eta podcasten inguruan, baina oro har eduki hauek izan direla erdaraz, ingelesez eta gaztelaniaz batez ere. Orduan konturatu gara, halako edukiak euskaraz egitea ere interesanta izan zitekeela gazteentzako, ez bakarrik kontsumitzeko, baizik eta haiek ere haien propioak egiteko ere, eta kirol eta jolasen kasuan ez dago gaztei zuzenduta zehazki, dago gehiago zuzenduta monitorei, 6 eta 9 urteko umeekin aritzen diren monitorei, azken finen konturatu behalako baita kirol jolasen materialaren inguruan badagoela hutsune handia, ez dagolako euskarazko material asko. Orduan, konturatu gara baita, hori eginda, material hori euskaraz eman da, kirolaren bitartez euskararen erabilera sustatu daitekeela era dinamiko eta divertigarrian. Eta Eus Podcast Playen kasuan, nola izango da ekimen hau? Dagoeneko ekimena martxan dago, lehen esan dako 10 eduki horiek ekoitzi dira 6 podcast eta 4 bideo podcast, eta bertan planteatutakoa denez, gidalerro teoriko eta praktikoak jendeak entzundakoak, entzute dutenek, euren material propioa edo podcast propioa egiteko, planteatzen dena da entzun eta kuriositatearekin norberak egitea betianik gogoan izan duen podcast edo bideo podcasta. Hoxe. Eta materiala zuek jarriko duzue edo haiek ekarri behar dute?
Materiala, oinarrizko materiala guk egindako podcastak daude eskuragarri bere webgunean,spodcastplay.asmoz.orgen, eta gainontzekoa norberak jartzen du. Grabatu nahi duenak, pues, bere ordenagailua, bere mugikorra, bere dena delakoa. Mhm. Eta podcastak egiteko gairen bat proposatu duzu edo gai batzuk edo gai librea da? Guk hartu dugu oinarri bideojokoen inguruan sortzen diren podcastak eta bideopodcastak, azken finean badelako gai hori gazteekin asko lotzen den gai bat, azken finean gazteen artean pasio asko edo sortzen du. Eta orduan guk hartu dugu oinarri hori, baina gero edonork egin dezake edo zerren inguruan euren podcasta edo bideopodcasta. Azken finean guk ematen ditugunak dira gidalerro praktiko eta teorikoak. Hortik aurrera edonok hartu dezake eduki hori eta bere propioa sortu, edozein gairen inguruan. Mhm. Eta interesatuek zer egin behar dute eduki hauetara sartzeko edo? Sartu beharko dira gure webgunean, sortu dugun webgunean, dela podcastplay.asmoz.org, lehen esan bezala, eta badago baita aukera sartzeko gure iVoox eta YouTubeko kontuetan, eta bertan kuskusatu podcastak eta bideopodcastak, eta hori, sarbidea librea da, ez da zer behar horretara iristeko, bakarrik esandakoa, webgunera sartu edo kontu horietan aritu. Mhm. Eta denbora tarte batean egongo da eskuragai edo hor utziko duzue, ez dakit. Hau, denbora tarterik ez da egongo, hau martxan jarri genuen ja badira asteak, eta orduan, pues, egongo da eskuragarri nahi duenak nahi du momentura arte. Ez da egongo toperik. Hau da, betirako gozat, ez jo dezagun, esan dezagun. Eta kirol eta jolasen kasuan nola izango dira hauek? Kirol eta jolasen kasuan, baita egin dira ikus-entzunezko produktuak, azken finean egin dira hiru gauza. Batetikan bideoak kirol jolas hauek azaltzeko teorikoki, era berean eginda beste bideo bat teoriatik praktikara pasatzeko, eta azkenik monitorek eskura izan dezaten beti, hola labur-labur, egin dia eman dia gidalerro praktikoak eta teorikoak gida oso sintetikoan. Eta horiek ere badaude webgunean eskuragarri. Eta ze kiroletako gidak daude eskuragai? Kirolak dira 6 eta 9 urteko umek praktikatzen dituzten kirol horiek, eta bai kontuan hartu behar dela, kirol horiek gerora direla gazteagoa direna, zaharragoa direnean, baina gazte direna, adibidez saskibaloian eta futbolean erabiliko dituzten abileziak garatzeko. Eta kirola batzuk esatearen, adibide batzuk esatearen, erabiltzen diran, lantzen diran kirol jolasak izaten dira, harrapaketan aritzeko joku desberdinak, beste askoren artean adibidez. Eta zergatik uste duzu dagoela gabezia 6 eta 9 urteko aurren monitorea edo? Ja, egia esan, ez dakigu monitoren, 6 eta 9 urteko umentzako monitoren artean gabeztiarik dagoen, bai dakigula dagoela gabezti handia oroar euskarazko materialean. Kiroletan aritzen diren hauek euskaraz erakusteko material sintetiko eta informatiko horretan ez dakate eduki asko. Orduan ez dakigu zergatia zein dan, baina egia da oro har euskarazko material gutxi topa daitekela edozein inguruan, edozein gaiaren inguruan. Eta material hau suposatzen dut eskaintzen zaiela haien lana errazteko helburuarekin, ezta?
Hori da. Gu planteatu duguna izan da, dena egitea oso praktiko eta nolabait esatearren sinplea, beraiek umeekin dauden bitartean edo zen momentuan behar dutela eskura izan eta ezakit, begirat eman eta momentuan bertan erantzuna izateko edo hori. Osea, izateko eskuragarri beti ere behar dutenean. Mhm. Eta material hauek denbora pasa ahala eguneratuko dira edo hor geratuko dira dauden bezala? Kaspleren kasuan bezala, hauek ja dagoeneko, materiala ja egina dago eta onduta dago eta eskura dago. Orduan, oraingoz ez dugu planteatu material gehiagori gehitzea, baina hori, daude, egongo direnak ja eskuragarri daude. Orduan horrela begira ez dakit besterik egongo den dala ez. Baina webgunean sartuta topa ditzakezu. Mhm. Eta kirol eta jolasen kasuan non egongo dira eskuragarri? Hauek egongo dira eskuragarri webgunean, batez ere, bertan egongo direlako material ikus-entzunezkoak, praktikoak eta teorikoak, baita gida horiek ere, eta baita egongo dira YouTubeko kontuan. Kasu hontan sartu alda edonor kiroletajolas.asmoz.orgen edo eta YouTubeko kontuan kiroleta jolas jarrita. Mhm. Eta zerbait behar da sartzeko edo beste moduan sarrera librea da? Sarrera librea da. Osea, ez duzu zer behar, beti ere ez da ezer eskatzen, behar dezuna da, interneterako sarbidea, eta hor, eskuragarri dago edonorentzako. Edonorek ikusi nahi duela, monitorea dela, ez dela monitore, bakarrik kuriositatea duela, ez dakit, kirol jolasen inguruan zer egin den ikusteko edo, hori. Osea, ez da baliabide arrarorik behar, nolait esatearen, bakarri behar dena da hori, gogoa. Primera Lierni, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait esan? Bakarrik esan gure asmoa izan dela euskararen erabilera sustatzea eta horretarako bide desberdinak erabili ditugula. Azken finean, eduki digitalekin aritu gara podcast playeren kasuan, eta hor gure asmoa izan da, bai jendeari gaztei gidalerro praktiko eta teorikoak ematea eduki digitalak sortzera animatzeko euskaraz, eta gure hasiera bateko motivazioa izan zela hori erakustea eta animatzea. Hortaz, entzuten duen edonork kuriositatea duela edo interesa sortu zaiola, topatuko du bertan nolabaiteko lehenengo pausu hori podcastintzaren eta bideo podcastintzaren inguruan lehenengo kontaktua edo egiteko. Eta kirol eta jolasen kasuan, umeekin kirolak asko konektatzen dute. Divertigarriak izan daitezke lagunekin edo lantaldean eta aritzeko. Hortaz, euskarak ere hor leku ezatea ere interesgarria edo beharrezko erutu zitzaigun. Horregatik, edonorentzako lagoela disponible, izan gazte, izan monitore edo denalakoa. Hortaz, hori, disfrutatzea, haiekin. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, zuen bi proiektuak aurkezteagatik. Bai, eskerrik asko zuei eta tartego emateagatik eta hori, mila esker. Ondo segi Lierni, agur. Berdin, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.